Gero beste bat izatezan, entxafos. Entxafos zateina. Bentajia eman bati, eta aurra harrapatzera. Aurra harrapatzera. Txafos, inok ez dakiz zer den, txafos. Alderdi baten kuadrilla bat, eta beste baten beste kuadrilla bat. Erdixa baino, urra hau, porterixa lehen hau, arraixa bat. Antxanki ipinitxa, korrika bestaldia bera harrapatza egin duen. Arraixa bat erdixan, klarionakin edo... Bai. Erdixa baino, porterixia, hemen geunden batzuk ez da. Hemen arraixia. Gero, bestaldian beste arraixa bat eta beste batzuk. Arek etorri bihazian ona, hanki ipini eta korrikasi, abera harrapatza egin duen, ara heldu baino lehen hau. Arraixan... Hanki ipini, Hanki da seinale bat eman da korrikasi. Bai porterixan zeudenak eta bai hanki ipini zabenak. Txafos esate egin nuen. Txafos. Ez dakik zer zezan, txafos. Orduan, harrapau ezkero, Abra deskarta. eta hola... Zein gelditzu gehiago, aretxek iragazi.